Trio Oihua taldearen lana aurkeztera gatoz gaur. Diskoaren izenburua hortik ikusiko dozue, ez da Barakaldoko talde gaztea ikusten duzue moduan, eta euskaraz kantatzeko hautua egiten dabenak. Gadiga disketxeak ekoiztu eta merkaturatu du euren lana Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Herri Oihua taldeak, lehen esan dudan moduan, irabazi eban, dakizuen moduan, Banden Lehia, Euskal Banda gazteentzat urtero antolatzen dugun musika lehiaketa. Iaz izan zen laugarren edizioa, eta internet bidez egiten den musika lehiaketa honen helburua da euskaraz kantatzen duten gazte taldeen lanak sarean zabaltzea eta sare sozialetan euskeraren erabilera sustatzea gazteen artean. Guztion indarrak baturik, euskeraren erabileran aurrera pausu sendoak emoten gabiltzalako eta gazteei diskoa erosteko deia, Erosi behar da disko hau. Hoy presentamos Es, ese es el título del nuevo grupo del grupo Herri Oihuak de Barakaldo. Decía en euskera que es una banda joven, euskaldun y de Barakaldo, de Ezkerraldea. Muestra clara de que el euskera tiene gancho y está vivo entre los jóvenes de Ezkerraldea. Herri Oihua fue el grupo más votado por el público y el jurado del certamen de música Bandenleia del pasado año. El objetivo de Bandenleia, como sabéis, es fomentar el uso del euskera en la música y las nuevas tecnologías, sobre todo entre los jóvenes euskaldunes, que son los usuarios principales, y animar a la gente a que consuma este disco, comprándolo, eso sí. Merece la pena apostar por productos en euskera y merece la pena ayudar a estos chavales. 12 urte genituenetik letrak idazten eta pixkat hip hoparen munduan sartzen eta gero 2011an batu ginen Mikel, Aritz eta Landerrekin ja, taldea sortzeko eta pixkat hori, rocka, metala eta horrelako estiloak batzen. Garrantzitsuena etxetik jasotako laguntza izan da. Gero ere, lagunen artean eta batez ere Barakaldoko jendea. Erakundeetatik merezi duela halako jentea, sortzaile euskaldunak laguntzea que merece la pena, desde las instituciones ayudar a creadores jóvenes en euskera y bueno, que seguiremos ayudándoles. Eskerrik asko. Mila esker.